Hau egiteko erabiltzen ditugu 12 espezie ezberdin, piper beltza, kardamomoa, jengibrea, baina gauza guztiak ezkizu ez desango sekretua delako, bale? Espezie guztiak eotu, txikitu eta nasketa horrekin eta haragiarekin hanburgesak egin. Haragia hau bada aguja deitzen dana edo lepoko haragia. Orain hasiko naiz haragia txikitzen, guk bagaude labelaren barruan, eta labela ekoizteko haragia badauzaku kristongo kontrolak, ez? Nahi duguna da kalitatezko produktuak eskaini, ez? Hemen badaude ja espezieak eotuta edo txikituta. Proportzioa oso txikia da. Haragi kiloko bakarrik erabiltzen ditugu 2 gramo espezie. Orain hasiko gara haragia eotzen edo txikitzen. Makinan jarriko dut, haragia 2tan pasatzen dugu makinatik. Pizka bat txikiago ateratzeko. Orain hartzen dugu haragia, bandejatxo batean sartu eta ondo nahaztu espeziekin. Beitu espeziak, nahaztu ditugu ur apur batekin, eta orain botako diogu proportzioa. Produktu guzti hauek egiteko, nire birramonak erabiltzen zituen produktu berak erabiltzen ditugu. Errezeta berdina da. Eta orain hasiko naiz bolak egiten. Orain hasiko gara ja hamburgesak forma ematen. Plastiko erabili behar dugu, ze bestela haragia itxatzen da. Jarri plastikoa behean. Beste plastikotxo bat goikaldean. Eta magia.